Bai, hor genekan espinita hori klabata bezala, igoen bergenula, azkenean burukatu genuen, lortu genuen justo finalian, bigatik irabazita. Eta izan zen, eske ikusitea bukarako finala azkenengo tirua faia hoiteula kontrariak. Zoratu itera. Negarrez, saltoka, que pasada, kriston pozik. Azkenian kriston giroak hau ekipo barruan, lanian gaude egunero atope, da hortik anateatze ganean bia deskape bat da, guretzat. Taldia bost, sei... Bai, bloke bat. Urte asko batea, orduan nik uste asko notatzeala. 3 urte gindoazen ja, ilotzeko perspektiba o ekipuakin, maiakin ilotzeko, eta urtia zen. Ez baginan aurreko urtean ilotzen, zan pixat como, fuera. Fizikoki gogorro da, azkenean velocidade gehiago eta jolastezu, jokua, jolastezunan kontra jolastenak ere bai, da normalian gu baino, batzuk, gu baino asko zobio diarea batzuk, orduan inberdun lanare haundillo da guretzako. Baina, fitxaje 3 inditugu aurten, hoien laguntzaz alde burrukatu ligan. Orduan, guain bigarrengo bueltakin hasi dira, eta hortxe pixa burrukatzen goiko abergoiko zean sartze gehan, aukesea 5. Bai, bintzat mantentzeko, aurten ligan. Bai, azkenian zarautzen kirola asko praktikatzea, neska ekipo asko daude, futbola, eskubaloiak, deporte txikiak ebai kontuan hartuta, guretzako ekipo bezala hori bultzada bat, aurten ligan mantentzeko, eta sari polit bat.